Jose Miguel Iztueta Lazkao Txiki hil zela 25 urte bete dira urten. Eta urte muga berezia baliatuz, ospakizun ugari egiten ari dira urte osoan zehar. Lazkaoko Gerriko Kultura Elkartearen ekimenez eta hainbat eragileren laguntzaz, larun batean omenaldi berezia egin zioten bertsolari lazkaotarrari bere sorlekuan, Abalin baserrian. Lazkao Txikiri eta Lazkao Txikirekin izeneko saioak jendetza erakarri zuen. Espero, hasieran ez, eta gero ez dakizu, baino susmo hartuta gendan jendek erantzun ningo zola. Importantzi eman genion Abalingo atari honi. Bea sortu zen etxea, bere logela hor dauna eakutsi, eta atari hau hain da polite antzoki bat da, antzoki natural bat bason sarreran dauna, eta orduan bertso saio bat hemen iteko idea izan genuen. Noski jantziz, lartxain elkartu, trikitilarikin etorri, eta abar, baino hemengo saioi eman genion importantzi da bertxori. Ikusleen artean, Lazkao Txikiren senideak zeuden, eta Trini bere jobak unkituta bukatu zuen saioa. Ez da oso erresa, nik oain momentu honetan sentitzen detena esatea. Nahi nuke zabaltzea ez dakit ze esan da, baina nago hain dipizkatu unkituta. Nik ikusi detenen bideen gora, horremeste jende, eta ikusi detenen olako bero, orduan pentsatu de nola maite zuen, ezin det hori, garbi ezin det esan, baina benetan izan da zoragarrie. Enun pentsatzen, olako zoragarria izango zenik. Baina baita ere pentsatzen dut merezi zuela. Bea hemen egon balitz, gustatuko zitzaion, bai. Jende izugarri gerturatu da. Eta danai esan diet, garbi, denbora gutxi zeon bere gela ikusteko. Zati bere gelan daude gauza asko. Eta gauzak poliki ikusi beharreko, zergatik di oso mamitsu. Nere anaiek emando bertxotan eskerrak, eta nik bertxotan ez naiz atrebitzen, baino hitzez bai oso arro gaudela, hemen azaldu dien guztik. Izenak ez noa ematea, igual bakarre magaldu ingo nuke. Baino etorri dien guztiri 1000 esker, eta oso arro naola bere izenen. Osaban olakoa zen eta bere izaeraz ere sakon hitz egin zigun Trinik. Guk daukeu Osaban oroizmenak hemen zoragarrik. Guretzako bigarren aita bezala izan zen. Oso zoragarrik. Eta ni zaharrena naizen ez, guain digeio. Ezkau txiki izan, pertsona heldue izan arren ume bat. Barrun zemarren umeen gustatzen zizaion umekin harremanak. Eta baita pertsona helduakin ere bai baino, bat umekin. Oso goxoa zen. Baita zean pixkat genio bizie bazeuken baita ere, baino pixkat ematen zon euskara aldetik pixkat sufritzen zola. Beak nahi zon, zan hain perfekzionistea, bai hitz egiten da, bai entzuten. Anderino batzukin pixkat asarrautare ibiltzen zan, bai ikusi non. Nola eakutsi behar diozu ezuek, hola hitz egiten behar duzu ezeon arten, eta hori ezin zone eman. Ni dauzket oroitzapenak erregetan adibidez, olentzerotan edo orduan erregezien, eta nola beak idazten zon karta danon izenen, eta beak nola gozatzen zon hori iten, benetan, ikustekoa zan hori. Eta horrela, gauz asko, ikusten bazon gure arten zerbait falta gendula edo gotxipenen o balima genden, ua hortzeon beti pres laguntzeko. Eta asko maite gendun, eta beak ebaigu, Antolatzaiek pertsona zein elkarte ezberdinen bultzada izan dute, eta honi esker bertaratutakoek saio borobila ikusi zuten. Alde batetik, musika eskola, Lazkao Txiki musika eskola, bere ilobak zabaldutakoa Lazkaon dau, eta hango umek parte hartu du. Baita ere, Zaldibiko talde bati ere esan genien ia parte hartu nahi zuten, da baietz. Zaldibin lotura handi ezon, Jose Mielek, baserri han erosi zon gurutzeta. Gero, etorri dienak, oinez etorri die, eta hemen kantatu indituzte. Bestalde, Jose Mielekin plazaz plaza ibilitako 3 bertsolari aukeratu genitun. Milan Telleria, naiz eta Goierritarra ez izan, gertutik zehatu zona, Mikel Mendizabal eta Eusebio Igartzabal. Orduan haiek ere agurrek bota dituzte. Eta gero, Xabier Amuriza, oso saio politia izan da berea ere. Eta gero, Unai Agirre eta Einaut Agirre, bertso bilketa bat edo indue, zein kantatu zitezken,
Eta ez bakarrik Lazkao txikinak, baizik eta Lazkao txikik oso gustoko zituen motzaren bertsoak, baserri giroko hizkuntza ikaragarri da bertsoitan agertzen dana, baserri giroko hizkuntza eta bizimodun berri ematen do. Bueno, musika aldetik bere hilobak die, Beñat Barandiaran da Nerea Barandiaran, musika eskolako irakaslek eta teklatun eta gitarran horiek ere lan ondia indue.